Hei hau bakaixo zer moduz ongi etorri bideo honetara. Gaurkoan kontatuko dizuet interneten eta sare sozialetan hasteko oinarrizkoa den zerbait. Eta ez naiz ari tripodeaz, mikrofonoaz edota kamaraz. Oraindik eta oinarrizkoa den... Baizik eta oraindik eta oinarrizkoa den zerbaitetaz. Eta hori da hain zuzen erabakitzea, zergaitik eta zertarako sortu nahi ditugun edukiak eta zein helbururekin. Honekin esan nahi dudana zuen helburua balin bada dirua eta fama lortzea honi esker, bideo okerretik hasten ari zarela. Benetan esaten dizuet, mundu honetan hasten bazarete, izan dadila pasioagaitik, motivazio batengatik. Hau da, bai YouTubeen, Instagramen, Twitterren berdin zait non, baina egin dezazula gustatzen zaizulako. Eta behin hori argi duzuela, erabakiko dugu zein plataformetara salto egin, non hasi sortzen gure kalitatezko edukiak eta ibilbide hori hasten. Agian askorentzat begibistakoa dirudi, baino nik benetan azpimarratu nahi nuen ikusitakoak ikusita. Hau izan da guztia gaurkoz nire partetik, espero dut bideo honetatik proetxuzko zerbait ateratzea. Eskerrik asko bideoa ikustegatik eta hurrengora arte. Aio!